Kaixo, arratzaldeon, aurrera atera elkartea gara, eta animaliekin lan itxen dabeen elkarte bat gara, ikusten duzuen ez beti gauz animalietaz inguratuta. Aurrera atera elkarte bezala, badaukagu bolondresare txikitxo bat, non nortzuk laguntzen diguten proiektu hau aurrera ateratzen, eta grousunan presentau bia dugun proiektuan dauz bi atal bezala. Ba, baldakizue gure inguruan zenbait jende biziren bakarrik edo eta etxean behar duen laguntza. Gure ustez inguruan jende asko dago laguntza behar duena eta diru gutxerekin uste dugu laguntza dezakegula. Mariak esan duen bezala, gure proiektuan behar bereziak edo menpokotasunan bizi duen pertsonai bideratua dago, berai dago laguntza bideratua, baina era berean, protektorako txakurrak aterako ditugu, ezitu eta modu honetan adoptatzeko ere arrastasunak emango ditugu. Gainera, hemen Ibaiondo zentroan dauden umeekin nahi dugu proiektu aurrera atera. Hasiera batean hasiko ginateke zentruko 5 edo 7 mutilekin eta hauek izango lirateke gurekin etorriko zirenak menpekotasuna duten pertsona hauen etxera. Mutiko hauek badauzkate integrazio arazo asko eta uste dugu txakurrak ezitzen, ba autoestima egoko zaiela eta era berean beste pertsonatik lagunduko diete. Gizarteratzeko modu polita iruditzen zaigu. Gainera, momentu honetan egingo genuke proiektu txikia, baina gure helburua sare handi bat sortzea da. Bueno, pues estamos muy agradecidos a los voluntarios y a la gente que nos está apoyando para que este proyecto salga adelante y muy ilusionados y agradecidos a todos. Ay, doctora.